Tu horrekoan egon nintzen Markelekin gimnazioa. Ke Markel? Marikon? Bai, horrekin. Eta denbora osoan begiratzen, eta gero dutxetan gerturatu zen, eta eskatu dian jaboia, eta boa, zen azka. Pues, antxon bezala, akizu. Badiruri orain, ere, mutila gustatzen zaizkiola. Antxoni? Bai, bizitza puta batxea gara jolazten, a futbolean, aldagaletan, ba, bestean etxean lo egiten, eta orain, boa, benetan. Mujer tenía que ser. Nola kosaia, ez? Ja, pizka bat, bai, Buen... ez zure txana da, beti ni joaten naiz, ez? Venga, zure txana, ez ez, venga? Venga, gugera. Markatu, aldatuko diozu pisoiola, mesedez, kaka egin du. Mesedez. Mesedez, okupatu dago. Gera, batzu, hau nuskena da, eh? Zei, gero, baina, esatu gana ez, Benga, esan dira zure hendik aldatu. Urrengoan, aldatuzu, errezago izango dela, begira, aldezkenean. Baina, nora doa horrela, buah. Ze figura. Ze lotxa, ez? Ze nazka, ez? Beti provokatzen da bila.